Mainguruari ekingo diogu orain eta ikusten duzue ondo baino hobeto inguratuta nagoela. We now move on to an exciting... Orain mainguru bat izango dugu, gai garrantzitsu baten inguruan. Digitalizazioa, jasangarritasuna eta inklusioa beti ere lanbide heziketa global batean. Atsegin handiz aurkezten ditut gure panelistak Don Ward, Fakultate eta Eskola Politikoen Munduko Federazioko presidentea, eman diezaiogun txalo bero bat. Stefano Tirati, Hezkuntzaren eta Prestakuntza Tekniko eta Profesionalen Europako Foroko lehendakari ordea. Madeleine Johnson, etengabeko ikaskuntzarako eskualde eta tokia agintaritzen Europako Elkarteko lehendakaria. Txalo bero bat, edari. Eta Baudouin Grieving, bikaintasun profesionaleko praktika zentroen komunitatekoa. So, to start, I'd like to ask... Hasteko bakoitzari eskatu nahi nioke labura saltzeko bere proiektua eta digitalizazioarekin, jasangarritasunarekin eta inklusioarekin nola lotzen den badakit ez dela erraza izotza haustea edo lehena izatea, baina ni neu hasiko naiz. Lanbide heziketa eragin globala da eta horretarako sare bat dugu mundu osoan zehar. Zeinaren helburua da beti hainbat kide lotzea, hainbat elkarte lotzea, eta oso pozik nago esateaz, adibidez, Stefano, kidea dela baita ere, beraz, kide guztiek, haien bitartez sartzen dira, FBT-en bitartez, eta teknika ere parte delako. Beraz, ordezkaritza Europar bikaina dugu, eta baita ere gainerako munduarena esan beharra dut, esate baterako, tei dugula Australiatik, Mary badakit etorri dela, Erresuma Batutik, Dona ere etorri da, CCCG-koa, Jamaikatik, baita ere Alejandro Txiletik, meraz ordezkaritza handia dago eta seguruenez ahazten ditu dela pertsonak. Esate baterako, Kanadako gure lankideak. Hemen garrantzitsuena da, ekitaldiak antolatzen ditugula eta ikaskuntza taldeak sortzen ditugula eta hor partekatu egiten ditugula ideiak gai funtsezkoen inguruan, gure ekonomientzat. Niretzat, federazioaren ikuspegitik garrantzitsuena da herrialde guztiek gauza bera egiten ari direla, naiz eta fase desberdinetan egon. Beraz, nazioartekotzeak laguntzen digu denoi bilakaera bat izaten adibidez digitalizazioan, gaitasun berdeetan, ikerketa aplikatuan, eta baita ere industria mailan egiten ari den guztian. Beraz, badakit horri buruz hitz egin nahi duzula, gaian bertan sartu aurretik. Eskerrik asko gonbidatzeagatik. Egunon, nire euskara egunonera eta ongi etorrira mugatzen da. Horixe besterik ezin dut esan, ohore handia da niretzat hemen egotea FBT-en izenean, Hezkuntzaren eta Prestakuntza Tekniko eta Profesionalaren Europako Foroko lehendak foroa, 1981an sortua, FBT. Gaur egun, foroak 2300 ikastetxe ordezten ditu 30 herrialdetan. Esango nuke gure kideak oso anitzak direla. Eta ditugu profil profesional asko. Baita ere lanbide heziketako txapeldunak ditugu, teknika eta beste adibide asko bezala. FBT elkarte inklusiboa da. Beraz, erakunde askori ematen diegu ongi etorrian, baita ere akademiei, eta bestelakoi anistasun horrek aberastasuna ematen digu, eta baita ere erronka bat da estrategiaz hitz egin behar dugunean, baina gainera asko ematen digu, gainera elkarte demokratikoa bada. Gaur egun
demokraziaren ikuspegiare badugu beti gora, non kontsulta egiten diegu kide guztiei ikusteko zein diren beren arazoak, beren beharrak, zeintzuk diren botila lepoak nola bilakatzen diren gauzak ikaskuntza estrategiei buruz esate baterako. Eta nahi dugu elkarrezketa hori egon dadin gero erabaki ahal izateko gure jardueren inguruan. FBT gainera ikuspegi bikoitza du. Alde batetik lankidetza horizontala bultzatzea gure kideen artean, eta horri buruz hitz egingo dut ikusteko nola egiten dugun hori, eta gainera inpaktu handia izan nahi dugu politikan, kontsulta egin Europar mailako agintariekin eta herrialdekoekin partekatzeko nola ikuspegi kolaboratibo batekin hobetu dezakegun lanbide heziketaren kokapena eta bere finantzaketa ere bai. Madeleine aurrera. Ara, Erlal sare bada, eta sare horretan eskualdeko hainbat kide biltzen ditu, eta Euskal Herria da aspaldidanik Erlalen kide izan dena, eta aurreko presidentetzan, ni egon aurretik ere antxe izan zen. Eta ahal egiten gara Europa mailako politikan inpaktua izaten. Bizitza osorako etengabe prestakuntza lan egiten dugu, reskilling, upskillingean ere bai, eta horrela nahi dugu eskualdeek batak bestearengandik ikastea. Denak ari gara gaur egun transizio batetik pasatzen, naiz eta posizio desberdinak eta garapen desberdinak izan. Eta uste dut hobe dela denok gehiago kolaboratzea sarean, kolaboratzea denok ez dezagun akats berberak egin, batzuk bestearengandik ikas dezagun, eskualde batzuk besteengandik eta horrela aurrera egin ahal izango dugu. Ikasi nahi dugu eta gure eskualdetara eraman nahi dugu. Ni nator Suediako eskualde batetik eta Euskal Herriaren antza du eskualde industriala delako, eta industria oso garrantzitsua izan da guretzat, eta gaur egun aldaketa ugari daude Suedian oro har. Ezak entzungo zenuten, ze enpresa zehatz batek izan duen banku porrota, eta orain egia esan nahiko nahasia gaude, jakiteko zen den gure posizioa Suediari dagokionez, baina baita ere Europan nola kokatu gaitezken, ze motatako industria izan barko genituzken etorkizunean, zein landu barko genituzke, eta sare honetan ikasi dudana, eta gure kidei esker ikasi dudanaren arabera, orain egin ezak egon gauzarik onena da, hezkuntzan inbertitzea eta gaitasunetan eta ikaskuntzan, eta horrela lan egiteko modu berriak aurkituko ditugu. Ikastetxe berri bat sortu dugu Gotemburgon, industria arlokoa, eta institutu teknikoekin batera ikus dezakegun dola egin dezakegun upskillinga etorkizuna iritsiko da, eta gaitasun horiek beharko ditugu. Beraz, honelako proiektuak eta hau dana partekatzea da helburu nagusietako bat segurtatu behar dugu. Europar Batasuneko politikak daudela behar duten mailan. Lehenik eta behin, zorionak, nire izena hain ondo ahoskatzeagatik, normalean ez da gertatzen, Goodwin Griffin dut izena, eta lan egiten dut katapulten alde, eta 2019an teknikarekin batera hasi ginen praktikakidego bat sortzen, lanbide heziketako ikastetxeentzat. Pertsona kidego bada, egunero lan egiten duena lanbide heziketako ikastetxeetan, eskualdeko gobernuekin eta enpresekin batera lehiakortasunaren erronkei erantzuteko eta bikaintasun zentroak izateko alde batetik politika egokiak berritugu. Horretaz konturatu gara. Baina badira elementu batzuk implementatu berritugunak eta batzuetan zailak direnak. Batzuetan bakarrik sentitzen zara aldaketak nahi dituzunean zure ekosisteman edo zure ikastetxean bertan. Horregatik praktika kidegoak ditugu, 79 bikaintasunik zentroak konektatzeko, Erasmusen parte hartzen dutenak eta batzuk besteengandik ikasteko. Hilero aztertzen dugun, nola lan egiten dugun jardura hauetan, prestakuntza nola ematen dugun, baina nola lan dezakegun berrikuntza lantokian. Eta gainera, proiektu baterako dirua baldin dugu, jakin nola jarraitu dezakegun ondoren. Hau da, ikuspegi praktikoa da.
bikaintasun zentroetan lan egiten duten hoientzat egunetik egunera. Esaten nuen bezala, xedea da trukeak sustatzea, jardunbide egokiengatik ikastea, inok ez dezan gurpila berriro asmatu. Ez baitugu astirik horretarako, eta gainera ezin baititugu akats berberak egin behin eta berriz. Gainera denok elkarrekin gaude, Europa gara, babestu behar dugu elkarri, eta Europako aniztasuna ospatu eta indargune horren gainean eraiki. Sarrera hauen ondoren, has gaitezen eztabaidarekin. Galdera batzuk planteatuko ditut eta gero parte hartu nahi duzuenean. Hasiko gara galdera zabal batekin. Lanbide heziketak etengabe bilakatzen ari da teknologia berrietara egokitzeko eta lan merkatuan dauden aldaketetara egokitzeko, behar sozialetara egokitzeko eta araudi berrietara egokitzeko. Zeintzuk dira erronka nagusiak? Nik uste dut erronka nagusietako bat dela ikasi egin behar dela eta bizkor gainera teknologiaan engunatuta egoteko. Industrian ere aldaketak oso bizkor gertatzen ari dira eta erakundeen aldetik, hau da, nik erakunde gisa ere itzegin barko nuke finantzaketaz eta zein inbertsio behar den irakasleak berehala egokitzeko denak bere dirua balio duta. Zu irakaslea bazara, ikusi behar duzuna da, zer irakatsi dezakezun eta aldatuz eta ikasten joan behar duzu gero gauza berri hauek irakatsi alizateko ikaslei. Eta hau ere ikasi dugu COVID garaian, hau da, egokitu egin behar dugu gure burua eta badakigu egokitzen joan barko dugula oso modu bizkorrean gainera. Beraz, garrantzitsua da gobernu guztiek elkarrekin lan egin dezaten. Zoragarria da Euskal Herriari buruz hitz egiten entzutea, zer ari den gertatzen hemen, zein inbertsio duzuen hemen, baina garrantzitsua da gainera inbertitzen den denbora benetan, babes benetako bat ematea irakaslei. Gainera, denok dakigu pandemiaren inpaktuak eta gazteen gain dagoelaketak handiak direla, ni baby boomer bat naiz, eta gazteek dituzten lan arloko espektatibak oso desberdinak dira. Beraz, kulturalki, enpresak eta unibertsitateak eta ikastetxeek elkarrekin lan egin behar dute aniztasunean. Eta guk egiteko dugun modua oso desberdina da leku bakoitzaren arabera, beraz eguneratu behar dugu bizkor, babesa emateko, bai enpresei, bai ikastetxeei, horren beste erronka ditugu, baina nik lanbide heziketaz zerbait badakit hauxe da. Langileak zoragarriak direla, malguak direla, egokitu egiten direla, beraz eskerrik asko arlo honetan lan egiten duzuen guztiz badakit, lan bikaina egiten duzuela. Bueno, ni ez naiz irakaslea. Of course, among the challenges, technology, the evolution, the speed. Erronken artean dago teknologia eta bilakaera eta bizkortasuna eta inbertitu behar dugu teknologian, teknologiako tresnerian, erramintetan, teknologian materia gisa badugu beste erronka bat, ongizatea ez badugu aldi berean gizarte gaitasunetan inbertitzen, ongizatean inbertitzen, dikotomia horrek inpaktu handia izango du. Ez duzin dugu bakarrik teknologian inbertitu gizakiak aintzat hartu gabe eta haien ongizatean aintzat hartu gabe. Baliatu nahiko nuke baita ere aukera hau esateko gure ikuspegitik Donek esan duen bezala, mundu zoro batean gaude eta hezitzaile gisa gure helburua da, gure misioa da kontakizun hori zalantzan jartzea, egungo kontakizun hori. Ez defentsan inbertitzea hitz egiten ari gara, baina defentsan bakarrekin inbertitzen badugu ez gara inora
iritsiko. Orduan gure mezua da, kontakizun horren narratiba horren kontra ere egin behar dugula eta hezkuntzan inbertitu behar dugula. Hezkuntzak eraikitzen baititu zubiak eta batzen ditu herrialdeak. Eta bi adibide jarri nahiko nituzke orain dela hilabete batzuk. Abenduan, FBTek hitzarmen bat lotu zuen Lanbide Heziketako UNESCOko agentziarekin. Memorandum of Understanding bat daukagu eta elkarrizketa bat izan genuen, ez? Nola jarri zalantzan defentsa den narratiba hori, ez? Egin dezaken gauza bakarra defentsa den narratiba hori, eta hainbat puntu garatu genituen. Adibidez, herritar globalen heziketa, proiektu txiki batekin hasiko gara, baina batera lan egingo dugu herritar global guztien heziketa sustatzeko. Hain zuzen, narratiba horren aurka egiteko. Rotterdamen ere, ekitalbide antolatu genuen gure lantalde batekin lankidetza, nazioarteko lankidetza sustatzeko, eta UNRWAko ordezkariak izan genituen gurekin. Eta erakutsi genuen nola lanbide heziketa oso garrantzitsua den desplazatuta, lekualatuta daudenentzat. Beraz, guk rol oso garrantzitsua izan dezakegu zurrunbilo honen erdian eta inpaktu handia izan dezakegu. Gurean zentratu behar dugu, baina aintzat hartu behar dugu zer ari den gertatzen munduan. Horri buruz hitz egin nahiko nuke Stefano, ze gauza oso garrantzitsu bat esan duzu hezitzailei buruz eta lankidetzari buruz. Nazioartekotzeak eta lankidetzak ez ditu onurak bakarrik gure ikasleengan. Guztiok ikasten dugu, Estatu Batuetako kideak ere baditugu eta duela gutxi izandako elkarrizketa batean ikusi genuen, naiz eta finantzaketa izan aniztasunerako, finantzaketa hori kentzen ari zaizkiela. Baina esan dute berdin jarraitzen dugu lanean. Garapen jasangarriko helburua lantzen jarraitzen dugu, naiz eta ez egiteko esan. Baina badakigu ze balio dugun gure koletxetan, finantzaketa ez dute leku batzuetatik lortuko, beste batzuetan bilatu beharko dute, fundazioetan adibidez, baina horrek erakusten digu, eta itzuliko naiz heziketara eta lanbide heziketara, hezkuntzak lortzen duela gauzak gertatzea. Eta hezitzaileak elkartzen dira, gauzak egoki egiten direla bermatzeko, eta gaitasun egokiak eskuratzen direla bermatzeko, berrikuntza, erresilientzia. Orduan, donen aurkezpena konparatiba oso garrantzitsua izan da, konparazio oso garrantzitsu bat Estatu Batuen eta Europaren artean, baina badira pertsonak, irakasleak, ikasleak, nazioartekotzearekin konprometuta jarraitzen dutenak Estatu Batuetan eta gurekin eta guztion onurarako lan egiten jarraitu nahi dutenak. Nola lagun diezaguke lanbide heziketak erronka hori aurre egiten? Nazioarteko lankidetzarekin egin dezakegun gauzetako bat da guztiok ditugula aurrean erronka berak. Beraz, elkarrengandik ikas dezakegu irtenbideak elkarrekin bilatzeko. Horren adibide oso esanguratsu bat da, Herbereetako adibide bat. Han guztiok pentsatzen dugu ikasle guztiek joan beharko luketela unibertsitatera. Baina enpresek unibertsitatetik lortu nahi dituzte beren langileak, baina ez dira konturatzen lanbide heziketa ere oso garrantzitsua dela. Ze lagun dizaieke ezagutza, punta-puntako ezagutza hori enpresa txikietara eramaten. Eta horrek bultzatu du teknikaren eta katapulten arteko lankidetza. Hemen egiten zutena ikusita, konturatu gara, baietz, egin daitekela lan enpresa txiki eta ertainekin, lan egin daitekela lanbide heziketarekin, eta batzuetan behar dugun gauza bakarra beste leku bateko adibidea izaten da. Eta bai, egingarria da egin daiteke.
Beraz, nazioarteko lankidetzak inspirazio bestela balio digu, eta Europako bikaintasun guneetan konturatu gara eraginkorrago izango garela ikaslei mugikortasun handiago eskaintzen badiegu, irakaslei ere bai, langilei ere bai, eta are eraginkorragoa dela metodologia horri jarraitzea gauzak geure kabuz egitea baino, besteen laguntzarik gabe egitea baino. Elkarri etekin atera behar dugu, eta izan behar dugu noski ez ikuspegi lokala izan behar dugu, tokikoa, baina Europa mailan konektatuta egon behar gara, eta honenengandik ikasi behar dugu, puntako abangoardiakoengandik. Ez gure arloari dagokion punta-puntako arlo horietatik. Madelen, iruditzen zait edo uste dut, berrantolakuntza bat egin baino lehen dena aztertu behar dugula ondo. Zer esan nahi dut honekin? Etengabeko aldaketa egoera batean gaudela, etengabeko trantsizio egoera batean, eta hortaz, etengabeko ikaskuntza prozesu batean murgiluta gaude. Nik 7 urteko seme bat daukat, ez daki irakurtzen ez idazten. Eskolan hasi berria da, baina beharrezko dinosauroi buruz behar duen guztia, daki harrigarria da. Ze intereseko du hori ez da, eta ikasi du, jakin-min handia du, 7 urteko beste 12 umek bezala. Orduan, arazo hori konpondu behar dugu, hau da, nola lortu pertsonek ez dezatela galdu jakin-min hori beren bizitza osoan. Beharrezko tresnak eskaini behar dizkiegu, AI-aren bitartez, digitalizazioaren bitartez, eta jakin-min horri eustea lortu behar dugu biztanle osoengan. Biztanle guztiek nahi izan dezaten bizitza osoan zehar ikasten jarraitu zen nik, galdetzen badiot semeari dinosaurioi buruz zerbait 10 urte barru, agian ez da zertaz gogoratzen, edo agian eskola sistemaz nekatu egingo da. Beraz, elkarrekin jardunbide guzti horiek hartu, adibide on guzti horiek, eta jakin-minari eustea lortu behar dugu, eta gure ikastegiak nola orientatu jakin behar dugu. Ze, badakigu unibertsitatera joan eta 5 urtez edo 7 urtez trebatu ostean, jakintza hori, urte gutxi batzuk pasadirenean zaharkituta dago, jakintza horrek ez digu balio mundu modernoan mugitzeko. Orduan, beste modu batera ikasten, asmatu behar dugu. Jakintza gutxiago beharko dugu etorkizunean, baina maizago, upskilling, reskilling, hori guztia dugu ahotan, baina gauza da constant skilling, gauza da etengabe ikastea. Eta hori batera egin behar dugu industria sektoreen eta lanbide heziketako zentroen edo ikastegien artean ikusteko ze gaitasun, ze jakintza behar diren etorkizunean edo beharko diren etorkizunean. Teknologian inbertitzea garestia da. Eta enpresek erosten dituzten makinekin lan egitenik jakin duten pertsonak behar ditugu. Eta nola lortuko dugu? Lankidetzan arituta, kooperatuta. Eta Europa mailan egin behar dugu hori eta ulertu behar dugu, ezin dugula guztiok adituak izan sektore guztietan. Hori da Sueziaren kasua. Suezia herrialde txiki bat da, nik identifikatu behar ditut, zen sektore dira punta-puntakoak nire eskualdean, eta hor sartu behar dugu. Badakigu inbertsio handia egongo dela sektore militarrean, baina horrek ez digu eragiten, ez gara fabrikatzaileak, ez ditugu armak egiten. Guk badugu industria espaziala, hezkuntza planak eraiki ditzakegu, sektore horrekin lotuta daudenak, eta hori
Europa mailan ikusi behar dugu. Herrialde batzuk indartsuagoak izango dira sektore batzuetan, eta hori aldatu egingo da herrialde batetik bestera. Lagundu behar diegun biztanleei mugikorragoak izaten, sektore batean lan egin nahi badute, joan daitezela Europako leku horretara. Eta gure mentalitatea ere aldatu behar dugu, lan asko dugu egiteko. Gauza asko ditugu pensatzeko. Oso interesgarria iruditu zait gaur goizeko Industria.0 hori buruzko aurkezpena. Lehen esan bezala, pertsonak erakarri nahi baditugu industriara, industria zoragarriak daude, multinazional zoragarri asko daude, hasi direnak inklusibitatean, aniztasunean lan egiten, eta konturatu direnak, ez badute lanbide heziketako sistemaekin lan egiten, ez dutela langilerik izango etorkizunean, hor badaude adibide ederrak. Eta guk, erakunde garen aldetik, animatu behar ditugu gazteak industria horietan lan egitera. Beraz, Industria 5.0 etorkizuneko belaunaldietan pentsatu behar dugu, nola animatu, nola eragin, zer eskaini behar duten kompetentziak, gaitasunak, zeharkako gaitasunak eskaini behar dizkiegu, eta horretan lanean ari gara, adibidez bikaintasun zentroetan. Ez dira, ala beharrez, kompetentzia gaitasun akademikoa, badago hor berritzeko gaitasuna, eta industria horiek balio itxi behar ditugu, balioan jarri behar ditugu. Inbertitzen ari direnak, zenbait erakundek zorte handia izan dute, ze industriak instalatzen du ekipamendua eta gero eguneratu egiten du, baina hori ez da gertatzen leku guztietan. Orduan nola bermatu hori leku guztietan, baina ikaskuntza kolaboratiboaren bitartez, edo aukerak eskainita guztiei, egongo dira gazte batzuk herrialde batzuetatik bestera mugitzen direnak, asko dago pentsatzeko. Egan munduko federazioaren handik ikasi dezakegu eta dakigun guztia partekatu. Etenaldiaren aurretik ere, desenkajearen, desaokatzearen termino hori atera da. Hau da, batek industria aldatu nahi du, baina ez dauzka gaitasunak, ez dauzka beharrezko ezagutzak. Sarri ikusten dugu herrialde batzutan, ez dut esan nahi hemen Euskal Herrian, baina ikusten dugu batzuetan, ikastaroak, edo lanbide heziketak eskaintzen dituen ikastaroek ez dutela behar adinako bizkortasunarekin evoluzionatzen. Eta, beraz, ikastaro laburragoak eskaini behar dira, punteroagoak, industriarekin batera bilakatzen direnak. Eta gaitasuna, kualifikazioak oso ondo pentsatu behar dira, xehetasun handiarekin horiek dira industriak behar dituenak benetan, behar adinako abiadurarekin mugitzen ari gara. Ideia hori abian jarri behar da. Gai horri buruz hitz egin nahiko nukenik. Denbora daukagu. Lehenik eta behin esan duzunari buruz iruzkin txiki bat. Noski, bikaintasunaren ideian ari gara zentratzen lanbide heziketako bikaintasunean eta ikuspegi horrek laguntzen digu bide bat bilatzen, soluzio konstruktiboetan oinarritutako bide bat. Ez da Euskal Herriaren kasua, baina munduko beste leku batzuetan ez dago behar adina finantzaketa, ez daude behar adina ekipamendu, ez daude eraikin berriak, eta bikaintasun profesionalean pentsatu behar dugu, eta oso garrantzitsua da hala izatea. Ateak irekiko ditugu hor beti, esker honeko izango gara beti Joao Santosekin,
Eta zu egiten ari zaren lanarekin, ere bai, oso garrantzitsua da. Ze ikusten dugu, badirela hor korapilo batzuk. Nola ikertzen den, zenbat ikertzen den lanbide heziketa, ikerketa aplikatua behar dugu. Badugu, hobetu behar dugun beste elementu bat, ez? Merkatuari eskaintzen dioguna. Ze bikaintasun zentroek programa bikainak eskaintzen dituzte, baina batzutan ez ditugu behar bezala merkaturatzen. Zu gogorarazi didazu Indian egin genuen bisita bat duela pare bat urte. Beteko Indiako bazkide berri bat dugu. Indiara joan nintzen, eta deigarria egin zitzaidan, zean ekosistema bat aurkitu nuen. Hor, badugu ikuspegi eurozentriko bat, eta ideia oso finko batzuk. Guk badakigu nola antolatu behar diren gauzak, baina Indiara joan da ikusten dugu, ekosistema zoragarria dutela. Ekosistema bat, non hilero gobernua prestakuntza lanbide heziketako zentroekin biltzen baita, hilero ez 2 edo 3 urtean behin ikusteko ze titulazio diren beharrezkoak, zer behar den, eta zoragarria da. Eta iaz, 15 pertsonako ordezkaritza bat antolatu nuen, nirekin batera Indiara joateko ez zekiten zer ikusiko zuten, eta harrigarria txundituta geratu ziren. Gauza zoragarriak ari dira egiten, orain trebatzaileak ari gara trukatzen, memorando bat sinatu dugu, eta ikusi dugu ze erritmora ari diren mugitzenan. Oso garrantzitsua da, Estefano. Gutako askok dugu beste herrialde batzuei buruzko iritziak, eta esperientziak esaten digu gauza zoragarria daudela mundu osoan. Horregatik da hain garrantzitsua nazioartekotzea. Guztiok uler dezagun beti dagoela ikasteko zerbait. Guztiok ikasten dugu egunero gure lanpostuan. Egin behar dugun gauza bakarra da, irekita egon eta ikusi, bai, gauza oso garrantzitsuak ari direla gertatzen mundu osoan, eta esperientzia bakoitzetik pixka bat aukeratu behar dugu eta gure testu ingurura ekarri. Ze gauza batzuk ezin ditugu hartu eta gure testu inguruan erabili, egokitu egin behar izaten ditugu, baino guztiok, esan dudan bezala, ez gaude guztiok bide horretako une berean, batzuk aurreratuago gaude, batzuk atzeratuago, baina sare hori izan behar dugu eta parte hartu. Ikasleek, irakasleek guztiok jarraitu behar dugu garatzen eta industriari erreparatzen. Zein ikasleek animatu ditzakegu gure ikasleak nahi dutena izan eta egin dezaten. Uste dut zerbait esan nahi zenuela? Donek esan du lanbide heziketak erantzukizun handia duela, baino iruditzen zait ekosistemaren erantzukizuna dela. Kontratazioaz ari garenean, ikasleez ari garenean, sektore jakin batzuez ari garenean, badira enpresa batzuk, sare batzuen barruan, zoratzen daudenak. Zer, badakite, berarien gana iristen diren ikasleek behar bezalako trebakuntza jaso dutela, baina ahalegin hori guztiona da. Bazkideen arteko ahalegina da. Ahaztu behar dugu ideia, lanbide heziketako ikastetxe honek programa hau dauka eta nahikoa ez. Gure programak egokitu egin behar ditugu, eta ikusi behar dugu guztion erantzukizuna dela behar pertsona egokiak egoteko dagokion sektoreetan. Bikaintasun profesionaleko zentroak ikastetxea daude mundu osoan.
barrena adibide oso garrantzitsuak daude hor, baina horri guztiari testu inguru bat eman behar zaio. Nik Toyota ezagutzen dut. Urte luzez Toyotak inbertsio handiak egin ditu, ze bazekiten gurekin lankidetzan aritzen baziren, lagundu egingo geniela. Eta Toyotan ikastunentzako zentro bat edo ikastetxe bat izan duguan, lan egiten dute Toyotako langileek eta ikastetxeko ikasleek. Hau da, guztiona da erantzukizuna, gobernuena, erakundeena. Liderrak oso garrantzitsuak dira aurrera egin ahal izateko. Irekita egotea eta eraldatu nahi izatea, eta gero buruei erronka botatzea egunero hobetzen joateko, eta ez bidean ez geratzeko. Oso interesgarria da zuei guzi entzutea. Badago gauza bat kezkatzen nauena, ez? Egungo gazte heldu horiek, ez? Atzean geratzen direnak. Nire eskualdean 28.000 gazte ditugu, 18 eta 29 urte artekoak, ez daudenak ez hezkuntzan eta ez dutenak lanpostu bat. 28.000 dira, asko dira. Suediako beste eskualdeak eta Europako beste eskualdeak erantzen badizkiegu, tamalgarria da, pena bat da. Ze gazte asko daude sistematik kanpo, eta hor aukera asko ditugu, ez? Ikastaro laburragoa, ez daukate zertan unibertsitatera joan guztiek. Eta gazte askok ez dakite zein izango den beren etorkizuna, eta egungo sistema hezkuntzan zentratzen da, gaitasunetan eta lanean. Guk proiektu bat antolatu dugu alderantziz. Gazte batzuk aurkitu ditugu, lan bat topatu diegu eta gero gaitasunak. Hau da, ikastaro bat egin ondoren bazekiten lan bat izango zutela. Lankidetzan aritu gara enpresekin, badakitenak 2 urte barru langile berriak beharko dituztela. Ez orain, ez gaur, baina 2 urte barru. Konturatu ziren, adibidez, 10 langile gehiago behar zutela. Orduan gu hasi ginen gazte horiek bilatzen, motibatzen, eta gero jakintzak behar dituzten jakintzak irakasten. Baina hori ahalbidetuko digun hezkuntza sistema bat behar dugu, zuk esan duzun bezala, teknologia berrien zain egon behar badugu, eta pertsona horiek 2 edo 3 urte barru gaituta edukitzearen zain, hori ez du funtzionatuko, hezkuntza sistema da gakoa. Eta nola hobetu lanbide heziketaren irudia? Zer egin lanbide heziketa erakargarriagoa izan dadin? Nik uste dut, baldin badakigu zertarako erabiliko dugun lanbide heziketa, buruan badugu ideia bat, ez? Esaten diguna nola den industrian lan egitea, mentalitate hori aldatu egin behar dugu. Adibidez, fabriketan ez dago horrenbesteko zara eta makinek elektrizitatearekin funtzionatzen dute. Eta pilak egiten dituzten fabrikak orain erabat isilak dira. Guztiok jakin behar dugu zein den lanaren etorkizuna. Eta gero gure ikasketetan pentsatu behar dugu. Iragana ahaztu behar dugu nolakoa zen industria iraganean, eta irekiagoak izan behar dugu. Gazteak gonbidatu behar ditugu industria bisitatzera, eta esango diegu, lan bat bilatuko dizugu, ez duzu behar den titulazioa, baina gu saiatuko gara zuri laguntzen. Gainera, beste urrats bat erantzi nahiko nioke proposatzen duzunari. Ze faktore bultzatzen dituzte ikasleak? Ze ikasleari esaten badiogu, etorri ingeniaritza ikastera, seguruenik talde bateko 2 esango dute, oso ondo, ingeniaritza gustuko dut, baina esaten badiogu, mundua hobetu nahi duzu, mundu berdeago edo ekologiko bat nahi duzu,
Hala ere, ingeniaritza ikasi beharko duzu, baina beste ikuspegi bat da, beste hurbilketa bat. Ikus badezakegu zein den ikasleen motivazioa, hor dugu zeta belaunaldia, alfa belaunaldia, badakigu ze motivazio dituzten? Zer bultzatzen dituen gazte horiek ikastera, hori batera aztertu behar dugu. Horrela, hezkuntza eskaintzen dugun modua, belaunaldi horren ikasteko moduarekin lotuta dago. Gauza bera gertatzen da adimen artifizialarekin, ez dugu horren beste behar irakasle, hortarako dugu ChatGPT. Baina bai irakatsi behar diegu gaztei nola ikasi ChatGPTren bitartez. Edo iruditzen zaigu gazteek ez dutela nahi telefonoz hitz egin, konfrontazioaren beldur direlako, baina eman behar dizkiegu trebezia horiek. Horregatik ikusi behar dugu zein diren gure ikasleak, ze ezaugarri dituzte, ze tresna erabilitzakegu haiei laguntzeko, behar bezala trebatu daitezen etorkizunari begira. You touched this point about inclusive education. This is very dear. Hezkuntza inklusiboaz hitz egin duzu, hau oso garrantzitsua da guretzat. Ezbetek, bikaintasun ikastegi batekin egin du lan eta hezkuntza inklusiboa du ardatz. Lehenengo galdera da, nola izan bikainak inklusibo izan da? Posible da? Gero, buelta eman genion, tortilla horri, eta pensatu genuen, eta nola izango zara bikaina ez bazara inklusiboa, beraz, balio bat da, abia puntu bat da. Bosteun pertsonatik gorako talde bat dago, mundu guztiko bosteun pertsona, edo zein pertsona konektatu daiteke talde horrekin, webinarioak dituzte, hilabetean, eta hainbat eredu garatu dituzte, hezkuntza inklusiboarekin eta bikaintasun inklusiboarekin lotuta. Hola, trebakuntza personalizatzen dute, benetazko mundurako trebakuntza bat, eta norbanakoen potentzia guztia aztertzen dute. Eta lanbide heziketan nola egin erakargarriago, nik galdera bat dut zuretzat. Galdera zail xamarra da, Amaia. Ikasi berri dut, jakin berri dut, telebistan lan egiten duzula, Euskal Telebistan. Zenbat pelikula dago unibertsitatei buruz? Eta zenbat pelikula zuk dakizula, zenbat pelikulak dute izpide lanbide heziketa batek ere ez, horrekin esan nahi dut, serioak bagara eta nahi badugu lanbide heziketa erakargarria izatea, eta gizartearen mentalitate aldatu nahi badugu, komunikazio jardueretan ere inbertitu behar dugu. Adibidez, Netflixeko serieak, ez? Lanbide heziketari buruz, bai, oso ondo dago, esatea. Thank you very much. I was... Eskerrik asko. Maybe we can do some... Tuko litzateke norbait egotea dirua duena. Eta horrela zerbait egingo genuken. Everywhere in the world. Egia esan oso garrantzitsua da, ze munduko bazter guztietan gauza bera gertatzen da. Unibertsitateak bere buru asko maite duela, baina badakigu lanbide heziketak ere ekonomia mugitu egiten duela. Beraz, gobernuari entzuten diote esaten garrantzitsua dela, eta ikusita denok erronka berdela dugula, hainbesteko arrazoi duzu. Hau da, nik ministroak eta sailburuak entzun nahi ditut esanez lanbide heziketa ikasi dutela. Erresuma Batuan entzun dugu. Baina eta beste elementu batzuetara itzuliz, komentatu direnak, uste dut badagoela gauza bat oso garrantzitsua. Hau da, behar dugu plan bat etorkizunerako. Eta aholkularitza egokia eman behar dugu modu desberdin batean. Hitz egin duzue pertsonak inspiratzeaz, baina estrategia bat izan behar da epe
luzera gaztekin hasita, haurtxoak direnetik, eta ikas dezaten lanbide heziketa zer den. Erresuma Batuan aldea ikusten hasi gara gurasoen jarrera dela medio. Erresuma Batuan, As long as it's not mosquito, because I have an allergy, as my colleagues know, my face will blow up, but there you go. eta horrek alergia bat izango du. Baina ikusi dugu ikasle asko unibertsitatetik ateratzen direla 50-60.000 euroko zor batekin, eta azken 5 urtean aldaketa bat ikusi dugu gurasoen artean. Hau da, beren seme alabak animatzeko orduan, lanbide heziketan sar daitezen. Hau da ikusten ari garen aldaketa. Beraz, nahi dugu pertsonek lanbide heziketari buruz hitz egin dezaten, gainera sare sozialeko kanpaina bat ere behar dugu planeta osoan. Uste dut mundu guztiak parte hartuko duela, nahi baitugu mezu hau pertsonengana irits dadin. Baina horretarako kontuan izan behar dugu gaur egun gertatzen dena, baina estrategia bat ere behar dugu epe luzera. Eta gainera kontuan izan, nola bideratzen diren ikasleak. Nire buruaz gogoratzen naiz gainera. Eta orain ikuste dut ikasleek oso modu desberdinagoan ikasten dutela, eguneratuta egon behar dutelako beti. Hori oso zaila da, baina hau dena partekatzen dugunean eta bestea egin duzunean, orduan partenariatu zoragarria lortzen dira. Eta ikuspegi hori izan behar dugu epe luzera. Eta normalean gobernuek lauzpabost urteko ikuspegia izaten dute. Beraz, guk lanbide heziketa gisa estrategia bat izan beharko genuke 25 urtera. Hau da, nola egin dezakegu lanbide heziketa erakargarriago? Uste dut gure eskualdetan egin beharko genukela, gu esate baterako Maltan bihar dugu. Eta horixe zen enplegatzaileek eskatzen zuten zerbait. Esaten zuten, langile gehiago behar ditugu, arazoak zituztelako unibertsitatetik ateratzen zen jendearekin. Beti goitik bera begiratzen omen zieten lanbide heziketakoei, eta lanbide heziketakoei beste jarrera batekin begiratzen zieten, beraz. Ekitaldi bat antolatu genuen ikusteko nola beren gaitasunak osagarriak ziren. Eta horrela pertsona asko konturatu ziren gaitasun praktiko horiek, lanbide heziketako gaitasun praktiko horiek beharrezkoak direla. Edo ikusita enpresa batek nola arratz batzuen berritzeko, lanbide heziketako ikasleek nola laguntzezaketen hori konpontzen. Beraz askotan aurrejuzkoak ditugu, naiz eta konektatuta egon aurrejuzkoak ditugu. Eta kolaboratzeko orduan, esperientzia hauekin guztiarekin, konturatu egiten gara benetan, nola ikusten dugun balio erantzi bat dela eta nola lagun dezakeen lanbide heziketak. Esperientzia hauek eskuragarri egin barritugu ahalik eta pertsona gehienentzat. Gainera, iruzkin txiki bat dugu. Dute lehen lidergoari buruz esan duzun gai horren inguruan. Adibidez, Volvo autoentzat planta berri bat eraikitzen ari ziren. Eta proiektu liderrak abiapuntutik lan egin du planta honetan, eta lanbide heziketek hasiko zuen seguruenez, eta orain bera da planta osoa arduratzen den pertsona. Beraz, guk erreferentziazko eredu horiek ere behar ditugu. Lan teknikoa banatzen dugunean, kudeaketa lana banatzen dugunean, baina ikusten dugunean esku lanen liderrak ere hor daudela, ikusi behar dugun, zentzuk diren jarraitu beharreko eredu horiek, horrek aldarazi egiten baitu lanpostu tekniko hauen pentsatzeko moduan. Eta gainera, erantzi nahi nuke esandakoaren gainean zerbait gurasoei buruz. Sektore askotan, adibidez nekazaritza sektorean, lankidetza handia dago dronekin, teknologiari esker, eta batzuetan zaila da gurasoak bere seme alabak babestea, lanbide heziketa egitea erabakitzen dutenean.
nekazaritza sektorean lan egiteko, uste baitute hor ez dagoela etorkizunik eta aurre iritziak dituzte horren inguruan. Beraz, uste du gehiago lagindu behar dugula gurasoek duten ideia horretan eta SMA balengan. Gustatuko litzaidake orain beste gai garrantzitsu bat aipatzea. Adimen artifiziala, realitate virtuala eta badira beste teknologia batzuk sartzen ari direnak lanbide heziketan. Zein da beren potentziala? Ezakigu mundua irekia dago, potentzial handia dago eta denok uste badugu COVID-aren aurretik eskolak ematen genituenean, eraikin berean, egun berean. I was talking with a colleague from Chile who's got an avatar teaching. Ikusita gauzak nola aldatu diren adimen artifizialari esker, Txileko lankide batekin hitz egin nuen, bazutela avatar batzen irakasle bat. Eta uste dut mundu honek aukera ugari ematen dizkigula. Beraz, oso zaila da jakiten nondik joango garen. Ezakigu etorkizuna norakoa izango den, ze bizkortasunarekin aldatuko diren gauzak. Baina 50 urte atzera eginezkero, bidurra ematen du ikustea nola aldatu den mundua. Badakigu ikasi egin behar dugula, egokitu egin behar dugula, eta ikusi nola arintzen ditugun arazoetako batzuk. Iraganean pentsatzen badugu, Google sortu zenean, Wikipedia, ezago beti gertakari errealetan oinarrituta. Chat GPT erabiltzen duzunean araudi bat behar duzu. Erakutsi egin bai bat duzu zer bilatu behar den eta nola erabili behar da, nik uste dut berrikasi egin behar dugula. Baina hemen nazioartekotzea benetan garrantzitsua da. Hau da, denok batera ikasi behar dugu, partekatu behar dugu, aurkitu dugun hori guztia irakaskuntzaren garapenean adibidez, nola erabiltzen den ikasgeletan, industria ere ondo azaldu behar da, hau da, maksimizatu egin behar dugu potentzial guztia. Bueno, eskerrik asko, izugarri gustatu zait galdera hau, bai. Hau da, nik voluntario gisa lan egiten dut, eta Learning Digital itzena duen enpresa bateko CEO naiz Firenzen. Eta lehen da bizi datorren ikaskuntzak bi esan nahi ditu. Alde batetik ikaskuntza berez malio bada lehen bizi dator. Eta bigarren alderdi bat pedagogikoagoa da. Lehenik eta behin ikastea eta irakaskuntza estrategia eta gero soluzio teknologikoak nola har daitezkeen, beraz, alde batetik egon gaitezke oso emozionatuta gertatuko denarekin, inteligentzia artifizialarekin, baina ez baduzu ikuspegi pedagogiko bat ez dara inora iritsiko. Atzo teknikan egon ginen eta hausaz tailerretako bat aukeratu nuen, sekula ez baitakizu ze aurkituko duzun. Eta ikaskuntza ereduren inguruko tailer bat aukeratu nuen. Eta ondo ulertu nuen ze hor dago ikastaro eman zuen pertsona. Baina erronkan oinarritutako ikaskuntza bada, lauzuta beten oinarrituta, hau da ikuspegi interdisziplinar bada. Irakasleak talde gisa jokatzen dute, malgutasuna dute, individualizazioa ere ikaskuntza arloan eta ebaluazioan ere bai. Beraz, lehenik eta behin, estrategia bat behar duzu ikaskuntzarako. Eta uste du teknologia lagungarria izan daitekela malgutasunean, eta adimen artifizialean, eta baita ere ikaskuntzaren analisiak lagundi ezazuke ikaskuntza prozesuan. Eta feedbackarekin lor dezakegu testu inguruaren araberako feedbackak ikasleak askoz ere ikuspegi espezifikoagoa izan dezan, bakoitzak. Beraz, teknologiak adimen artifizialak lagun dezake, baina lehenik eta behin ikuspegi egoki bat izan behar da irakaskuntza arloan. Eta tailer hori eman zuen pertsonari galdetzen diot. Ondo ulertu nuen atzo? Bai, eskerrik asko. Bueno, oso emozionantea iruditzen zait eta pozik nago teknologia berri guztiekin eta egin dezakezun guztiarekin.
onartu beharra duzu, baina ikusi zehazmea zentzuk diren aukerak. Hau da, norbait etorriko balitz bezala, eta, uste dut, inguru honi kurpila dituko dioze, aukera ditu etorkizunari begira, ez dakizu zeintzuk izango diren, ze erabil bai daiteke hainbeste gauzetarako, beraz, beldurra izan ordez, ikusteko ondalakoak izango diren egiten ditugun gauzak izakiak, eta zer egiten dugun pertsona hauekin guztiarekin, hauxe egin barkeo genuke horren ordez, ikusi, zer egin dezakegun, esate baterako, nik baldin badut robot bat nire mezuak kudeatzen ditunak, denbora libre gehiago izango dut hemen egoteko zuekin berriketan, esariak sortzen eta gauzak ikasten. Ordenagailuak egin ezin dezakeen gauza bat. Eta bera sektore asko daude non potentziala bat ikusi dezakegun jendeak, beste gauza batzuk egin ditzaten, gaur egun egiten dutenaz aparte, eta ez ikusi bakarrik mehatxu gisa lanpostuentzat. Before we had big machines digging, you would... Ispilurari begiratzen badiozu, ez duzu atzera egin nahi. Esate baterako ondea gailuak izan, baino lehen 100 pertsona behar genituen lurra zulatzeko eta efektu berbera lortzeko. Guk nahi dugu makina bat hori egin dezan, hau gauza bera da. Hemen urte batzura esango dugu. Ez dut bueltatu nahi lehen egiten nuen horretara, orain txat GPT-ek egin baitezake, edo beste tresna batek horrela izango da, eta ikasi egin barko dugu tresna hauek erabiltzen. Alik eta modu egokienean. Zentzuk dira teknologia hauen arriskuak? Beti daude arriskuak. Baina esango nuke ere aukera gisa erabilitzakegula gogo eta egiteko gauzak egiteko moduari buruz. Aipatzen den arriskuetako bat da ikasleak dana plagiatu egingo dutela, eta ez dutela lanak bere kabuz egingo. Eta behar bada, chat GPT erabiliko dute oso azkarra direlako. Baina orduan galdera da, behar bezala egiten ari gara azterketak edo ebaluatzen ari gara modu egokian gure ikasleak? Beraz, arriskua hor dago, gauzak modu berean egiten ditugu. Baina birpentsatu behar dugu nola egin behar diren gauzak. Eta argi dagoena da hemen dagoela eta gelditzeko etorri dela, eta aurreko ezilariak esan duen bezala, ez dakigu zen horabidetan doan. Behar bada 2 urte barru esango dugu, ez dago pentsatu bezain txarra, ez baitakigu ondo, beraz, interaktuatu behar dugu guk ditugun tresnekin, esperimentuak egin, eta erabaki zen horabidetan joan nahi dugun. Eta babesa eskaini gizakiak garen aldetik, eta ez utzi dena makinak egin dezaten. Niretzat bada beste elementu garrantzitsu bat. Zer gertatuko litzateke bihar adibidez elektrizitatea ez bagenu? Beraz, bai, uste dut badaude gaitasun kritiko batzuk pertsonek eduki beharrekoak. Duela urte batzuk, saio batzuetan izan nintzen, zeinetan, bapatean informazio teknologiarik ez genuen, sistema guztia erori egin zen, eta horrek erakutsi ziren, ze arrisku egon daiteken, bapatean teknologia desagertzen badira, beraz, arriskuak arindu egin behar ditugu, eta planteatu benetan, zer behar dugun gaitasun gisa, beraz, lanbide heziketa arloan, hori erratuko balitz, nola moldatuko ginateke, hori jakin behar dugu, hori guztia integratu behar dugu, ez dugu beldurrik izan behar. Ikasi egin behar dugu, batzuk besteen gandik. Ze munduaren bazter bakoitza bere fasean dago, eta gauza asko ikas dezakegu bata bestaren gandik. Eta ikusten nola funtzionatzen duen adibidez industrian, eta batez ere industriarekin egindako partenariatuan. Haiek baitute dirua instalazioak izateko, ekipoa izateko, eta bermatzeko beren langileak badutela behar bezalako prestakuntza berri bat iritsiko den horretarako. Gainera emozionantea da, zirraragarria, baziren pertsona asko beldur zirenak. Entzun dut ere herrialde batzuetan, kezka handia dagoela gai haren inguruan, baina bai, egia da, arrazoi duzu. Pertsonek egin dezakeen beste gauza horietan ere pentsatu behar da, nola izan daitezkeen lanpostu horiek eta nola garatu daitezkeen modu desberdinean. Gazteak
entzat zirraragarria da oroar. Guk jasangarritasunari buruz hitz egiten diegu, baina berak oso kaskatuta daude ingurumenaz, beraz elementu horiek elkartu behar dira, modu bateratuan lan egin, eta mundu hobea lortu edo sortu behar albaldin bada. Bueno, nik beste ikuspegi desberdin bat eman nahi dut. Duela 2 urte Bartzelonan izan nintzen, mikrokredentzialen goi bilera batean, eta 100 ordezkari zeuden, unibertsitateko ordezkari. Eta hor bazeuden pertsona batzuk lanbide heziketatik eta beste pertsona bat LinkedInetakoak. Eta hasi ziren hezkuntza zerbitzua hitz egiten. Eta ni pixkat behatzailik izan nengoen. Ikusteko nola unibertsitateko pertsona hauek beren beldurrez eta aukerez egiten zuten. Nire ondan bazegon pertsona bat esan zidanak, Estefano, badakizu zein den pertsona importanteena eta mikrokredentzialei gehien lantzen dituena gu geukara, ez unibertsitateak. 2022an enituen gaiari buruzko datuak arkitu, baina 12 milioi pertsona jasotzen dute titulazio hau, LinkedIneko titulazio hau, beraz zen orduan pertsona garrantzitsuena bileran. Beraz, hau, erronka bada lanbide heziketako sistemarentzat. Konturatzen gara, organizazio handi hauek ari direla honetan nahiko modu isilean sartzen. Gogo eta egin behar dugu gure negozio ereduen inguruan gainera. Ohituta baikaude, gure bezeroa ikasle bat izatea, gurekin egotea 5 urtean, eta gero berriro ez ikustea, behar bada hemen Euskal Herrian desberdina izango dau. Baina horixe da gertatzen dena. Beraz, egiten ari garena da eskatu gure kideek beren eskaintza areagotu dezaten, dinamikoagoak izan daitezen, eta horrela lagunduko dugu eredu berriak, negozio eredu berriak planteatzen, ikuspegi hezitzaile berriak sortzen, soluzio teknologiko berriak proposatzen. Lanbide heziketako elkarteak bestela zarkituta geldituko baitira ez badute aurrera egiten. Beraz, mikrokredentzialen kasuan garrantzitsua da guztia. Baditugu hainbat herrialde, oinarri legezko bat dutenak, no merkatuak aitortu egiten du balioa. Eta horrela sustatu daiteke ikuspegi positibo bat, gaitasunetan, mikrokredentziaren gaitasunetan oinarrituta. Ez da bakarrik bideo batzuk ikustea eta mota horretako mikrokredentzial bat lortzea, baizik eta zer egin dezakezun benetan, zertan lagundu dezakezun benetan. Beraz, erabaki genuen modu bateratuan elkarrezketa sustatzea gai honen inguruan. Horrela ikuspegi positibo bat egon zedin. Eta etekinak aterako ditugu modu eraikitzaile batean interpretatzen baldin badugu hau guztia. Madeleine? Soluzioaren parte bat hauxe da, hau da, lanpostuak erakargarriagoak egin behar ditugu. Eta oinarritu daiteke teknologia berri hauetan, teknologia berri hauei esker enpresak eraginkorragoak baitira, askoz ere eraginkorragoak gara orain ekoizteko orduan duela 50 urte baino. Beraz, enpresek ez dute jadani 50 ordu lan egin behar astean. Eta hori da nik ikusten dudan, etekina, hau da, pertsonek ez dutela horren beste ordu zertan lan egin. Nik ez dut uste berrikuntza hauek mundua salbatuko duenak, baina jendeak denbora eta energia ere behar du egiteko. Hau da, mundu hobe baten lan egiteko, eta uste du teknologia hauek liberatu egingo dituztela, denbora gehiago emango diela pertsonek gutxiago lan egin dezaten, baina gainera hobeto egon daitezen. Ematen du hippie baten antzera hitz egiten dudala, baina askotan lanpostuak
lanpostuek ezin dute lehiatu soldatagatik, baina gutxiago lan egin dezakezu. Eta mundu teknologiko batean ez dago zertan hainbeste ordu lan egin. Uste duzu hori horrela lortuko litzakeela merkatu erakargarriago bat, baina hortik zerbait positiboa sortuko zelako. Nik uste dut hezkuntza sisteman irakatsi egin behar diegula ikaslei bere eskubideak aldarrikatzen eta baita ere gauza kuestionatzen. Inclusion. How can we attract? Gainera, orain inklusioari buruz hitz egin nahi dut. Nola erakarri ditzakegu emakume gehiago lanbide heziketara? Nola sor dezakegu aukera gehiago desgaitasunak dituzten pertsonentzat? Bueno, parre pixkat egingo du, ze galdera honi erantzuna gabiltza dugula 25 urte, eta oraindik ez dugu erantzuna aurkitu. 2 gauza hasteko. Ereduak, erreferentziak oso garrantzitsuak dira. Hau da, nola aurkezten diren gauzak. Ze, batzuetan esaten dugu, zatoz teknologiara ikastea, eta neske etzaien beste interesatzen, baina teknologiaz eta osasunaz egiten baduzu berba da, bai, beraz, narratiba ere garrantzitsua da, nola ematen den. Eta gero, baldin badago industria bat, kultura maskulinoa duena, batzu nahi haina emakume errekrutatu daitezke sektore batzuetara, baina 6 hilabetean desagertu egingo dira handik. Beraz, xakean jolastea bezala da, eta hainbat taulatan aldi berean. Inklusio terminotan, batzuetan esaten dugu, bueno, zerbait egingo dugu aniztasunaren inguruan, baina organizazio askok aldatu egin barute horretarako, eta hori aipatu da lehendik ere. Ez bazara inklusiboa, ez duzu arrakastarik izango. Plataformako enpresetako batek prestatu egiten ditu prestakuntzarik ez duten pertsonak titulazio oinarrizko bat lor dezaten. Hau da, 18-tik 30 urte bitarteko pertsonak inolako titulaziorik ez zutenak aldez aurretik. Eta hau benetan kontakizu zoragarria da, mundu guztia harro dago honetaz. Baina gero ere azaldu behar da, noski, bueno, hau egiten dut, honetan sinisten dudalako, baina egiten dut baita ere behar dudalako pertsona hauek lagun diezaguten eraiki dugun hori mantentzen, ze bestela negozio hori gabe geldituko naiz. Beraz, hau planteatu behar dute organizazioek esaten dutenean, bueno, lanbide heziketak ez dizkidit ematen behar dudan langileak, baina ikusi behar da ere nola funtzionatzen duen zure organizazioak, nola egokitu dezakezu zure enpresa, zure organizazioa jende gehiago lan egin ahal dezaten zuretzat. Nik uste dut hau modu bateratuan egin behar dugula, ikastetxeek eginkizun bat dute, eskualdeko gobernuek eta enpresek, denok batera babestu egin behar dituzte ekimen hauek. Itzuri nahi nuke lehen esan dudan horretara. Lanpostu bat duzu, non 30, 40 ordu eskatzen dituen, nik lagun asko ditut, 30 ordu hartuko lituzketenak soldata berberagatik. Beraz, ez da ideia txarra. Hau da, lanpostuak erakargarriagoak izan daitezen modu horretan. Oso gaztea zarenean gainera, planteatzen diozu zure buruari zer egin nahi duzun nagusiagoa izaterakoan, eta adibidez, hasten zara udaran lanean 15 urtekin, 16 urtekin, eta horrela gazteak sartzen dira industria sektore desberdinetan, eta horrela esperientzia hartuz joaten dira, eta oso garrantzitsua da batez ere neskentzat. Eta erreferentziazko ereduetara itzuliko naiz. Hau da, ez du zer ikusirik bakarrik kudeatzaileekin, baita ere egitura guztiekin. Eta industria handiei erreparatzen badiegu, CEO-a normalean gizonezkoa da, jabea ere gizonezkoa da, beraz, goiko lanpostuetatik ere hasi behar dugu, eta hor badago beste galdera zabalago bat, hau da, nola lan egiten dugu sistema osoarekin, ez bakarrik kontutan hartzeko maila apalenean eranetik dutenak eta horrek ekitatea lortzeko, hau da, iritsitadin goiko postuetaraino. Uzten badidazue, uste du Suediara joan behar dudala ikasteko eta nire lan orduak murrizteko. Espero dut egunen batean lortuko dudala, baina, bueno, iruzkin txiki bat gogorarazi didazu, Indian egon nintzenean,
lehen gauean gonbidatu ninduten koktel batera, festa batera, industriako top guztiekin, enpresa multinazional guztiekin, eta hor zeuden pertsonen erdiak emakumeak zeuden kudaketa postu oso altuetan. Horrek ere asko esaten digu. Ze interes dagoen nazioarteko trukeak bultzatzeko eta inspirazioa lortu ahal izateko. Eta erakargarriari izateari dagokionez badago doku sail bat Netflixen lanbide heziketari buruz, lanbide heziketak arrakasta emango digu pentsatu horri buruz. Eta ni itzuliko nitzake kulturala. Hau da. Eta horretarako aipu bat erabiliko dut. Aspaldi irakurri nuen liburu bat, behar bezalako kultura, balin baduzu, kultura inklusiboa ba lortuko duzu aniztasuna eta irisgarritasuna, lortuko dituzu ereduak, erreferentzia egokiak, pertsona erreferenteak. Nik uste dut garrantzitsuena hauxe dela. Lanbide heziketako erreferentek ari dira ezagunak egiten mundu osoan eta erreferente bilakatzen baitere. Eta emakume asko erakartzen, irakasle gisa, batez ere hainbat lekutan. Baina gero, sektore hori erreparatzen badigu beti ez da horrela. Esate baterako atzo DBekin hitz egin nuen Australiakoa. Adibidez, estema izugarri aldatu da Australian eta Erresuma Batuan, gero eta emakume gehiago daude. Baina gero, lanpostu tradizionaletan beti ere oztopo berekin aurkitzen dira eta industriak duen kultura horrekin. Nire bizitza hausnarketa egiten dut, ni hasi nintzenean beste 4 CEO bakarrik zeuden lanbide heziketako sistema nire herrian orain, hori erabat aldatu da. Beraz, pentsatzen dut, ze aldatuko da etorkizunean, baina lehendabizi kulturarekin hasi behar dugu. Hasi behar dugu goitik. Liderrak ez badu lideratzen, balio horiekin, ez baldin bada frogatzen, ez baldin badira adibideak ematen, orduan ez da ezertxo lortuko, beraz pertsonei erronka jo behar zaie ere modu egokienean joka dezaten organizazioetan, eta balio horiek bizi ditzaten eta helarazi ditzaten eta eraldaketa bat lor dezaten. Nola lortuko dugu hori egitea industria guztian? Ba, oso zaila da. Behar bada lan egin behar dugu horretan, badakit taldeak daudela zuria bezalakoan non olako zerbait egiten ari zareten. Baina eragin global bat izan behar dugu, oso garrantzitsua da gure kide guztiekin lan egitea diferentzia hori nolabait markatzeko. Behar bada hasi beharko genuke horretan lanean. Ze planteatzen den moduan, galdera, zergatik ez dugu hitz egiten, emakume gehiago egon behar direla hemen eta ez gizon gehiago hezkuntzan edo osasunean. Zergatik ez dago oreka generoaren inguruan, beraz planteatu behar dugu, nola lortu gizon gehiago egon daitezen osasun arloan. Bai, gauzak ikuspegi desberdinetatik begiratu behar dira eta ez dira bakarrik arlo batzuk neurtu behar, hau da, kultura bat behar dugu. Kultura aniztasuna bultzatuko duena eta horrela lortuko da. Noski, denbora asko beharko dugu, ze hau ez da egun batetik bestera gertatzen, behar bada 5 urte beharko ditugu, edo gehiago bai, hau oso interesgarria da. Bueno, denborari gabe geltu gara, baina badut azken galdera bat, eta erantzun laburrak nahi ditut. Nola ikusten duzue etorkizuna lanbide heziketan? Zoragarri. We observe that zabaltzen ari da nire ustez. Gobernuak murrizten ari dira finantzak eta lanbide heziketan. Baina sektore publikoa gehiago ari da inbertitzen. Hau da, kide batzuk milioika euro lortzen ari dira, inbertsio handiak, beraz uste dugu gaitasunak erdigunean daudela, lehentasuna direla, eta bada beste pertsona zoragarri bat UNESCOko zuzendari hoia, UNEBOKekoak, esaten duena gaitasuna dela izendapen komuna garapen jasangarriko helburuetan. Eta nahi balin badugu beharrezko gaitasunak izan, ODS edo helburu horiek beharko ditugu, beraz lanbide heziketa dago prozesuaren erdian. Eta posizio egokian gaude gizarteari zerbitzu emateko etorkizunean. Bueno, nik etorkizunerako
uste dut, izan behar dela lehen ikasgaia, lehen guztientzat, eta ez bakarrik unibertsitatearentzat. Bai, So, with this, Itxieran bai korronekin emango diogun amaira mai inguruari eskerrik asko parte hartu duten guztiei, txalobero bat guztientzat. And thank you to you. thank you. Eskerrik asko, edo hemen esaten dugun bezala, eskerrik asko.